Hegaldirik ez, gaur Biarritzeko aireportuan aire kontrolatzaile gaurko aurre ikusia zuten greba bertan bera geratu da akordio bat lortu ostean, baina azken ordukoa izan denez, beranduegi izan da gaurko antolatuta zeuden 30 hegaldiak berreskuratzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok, baina gaurko saioan Euskaltzaindia prestatu duen Pierre Lafitteren artxibo dokumentala eta Basque on the Ker eta Peña Elkarteak sortu duten ekimena ere ezagutuko ditugu, baina lehenik aktualitatea. Ongi etorri. Egoitz Urrutiko etxea, Lexantzuko hautetxia, Parisen epaitzen ari dira gaur 2005ean, etak, Bitxin, Frantzian, erabili zuen etxe bat alokatzea leporatuta. 2021ean Parisko zigor auzitegiak ebatzi zuen ezin dela frogatu garai hartan etako kidea izan zenik. Defentsak bake solasaldien baitan kokatzen du hau guztia eta absoluzioa eskatzen du. Instrukzio epaileak aldiz zalantzan jarri ditu Urrutiko etxearen argumentuak eta 2005etik landa atentatu odoltsu andana izan zirela azpimarratu du. Eta Urrutiko etxeari izaera terroristako kide izatea leporatzen dio. Pierre Lafitteren funts dokumentala aurkeztu du Baionan Euskaltzaindiak. Baionako apezpikutegian gorderik zeuden artxibo guztiak, gutun, dokumentu zahar, bertso, nota eta bar, denak Euskaltzaindiako webgunean dira jada eskuragarri. Bilketa lana Lafittek berak egin zuen, gero katalogazio lana Euskaltzaindiako asko biblioteka eta artxiboan egin zuen, eta nire lana izan da, pixkat, numerizazioa egitea eta inventario horrekin pixkat ja, webgune bat osatzea. 20. mendearekin, Luson sortua, 1985ean zendu zen Baionan. 15 urte baino ez zituela ezagutu zuen Jan-Michel Barnetxek Lafitte uztaritzeko apeztegian. Bera hasi berria, Lafitte erretretan jada. Hezitzaile bat eta gure kontseilu emaile bat. Eta beraz, han izan nintzelarik, lehen aldian, ni harritu nahuena, bulego hartan dena liburu, dena paper, eta nu nahi ezartzen zituen eneiduriko. Ez baitzuen gehiago armeruetan lekurik, bere bulegoaren gainean bazen liburu eta paper mendi bat, berak bazazkien duaika, zer ziren denak. Orduan ohartu nintzen, Lafitte zela apez jakintsu bat, eta Euskaltzaindiak orain eduki hauek guztiak gizarteratu ditu mundu guztiarentzat eskuragarri izan daitezen Lafitteren ekarpena garrantzitsua baita. Gure apaletan eta gure zeretan baldin badago ondo egongo da, baina hautza eta zitza. Guk hori ez dugu nahi, gu nahi dugunara aldela, bentzet, material horiek jendearen eskuetan jarri. Jendeak ikusteko gaurko tresnen bitartez euskal kultura izan badela. Artxiboak online ikusgai, 2 urteko numerizazio lanaren ostean, 1000 gora gutun, jasotakoak eta bidalitakoak 200 bertsoetan zerkizahar, 18. mendeko izkribuak, 900 gora dosier, lan izugarria. Euskaltzaindiarentzat Hego Euskal Herrian biltzen zela ere Ipar Euskal Herriko euskaltzainak etortzeko zailtasunak zituzten. Horren gainetik ala eta guztiz ere lortzen dute mankomunitate hori, ibilmodu hori. Hori da islatzen dena bere materialetan, bere artxiboan. Hori da egin nahi, errekuperatu nahi izan duguna numerizazioaren bidez eta webgunearen bidez jentearen eskuetan jarri. Espainiako Gerla Zibila eta Bigarren Mundu Gerlako garai ilunetan egin zuen ekarpenaren garrantzia atzemanen dela azpimarratu dute. 1945etik aurrera eta hil arte Ipar Euskal Herriko euskalgintzaren erreferentzia nagusia izan zen Lafitte eta bitxikeria gisa Barnetxek egungo uztaritzeko apezak kontatu digu 20 urterekin ikasi zuela euskera. Azparnetik heldu nintzen eta galdegin zautan, zuk eskora mintzo duzu, eta eskoraz mintzo nizni eta aurretik ikasia dut, nire aitanekin, aitetxe emetxekin eta azparnen eta nik badakizu nola ikasi duten eskora? 20 urtetan, eta jakin dutelaik, ze lan izigarria egin duen eskoraren zat, harritu ninduen gauza horrek, 20 urtetan ohartu zen beraz, doaika, bere eskual sortzeaz eta bere eskualeriaz eta maitasun hortaz orduan zen doaika ohartu eta mirestu ninduen bai eta maiteno miziki arekin mintzatzia.
Baionako ospitalean hematologia zerbitzua ahalbezain ongi apaintzea margo hauekin, una hemen kimiopeñaren sede nagusia. 17 urtez milaka euroren inbertsioa egin dute hemen, erien sufrimendua doi bat arintzeko. Minbizia jasaiten duten 80 bat eri etortzen dira unat egun guziz, usaian xuri-xuriak eta hotzak diren bazterrak gisa hortan apaintzea, begionez ikusten dutela dio gizonunek. On a la sensation d'étouffer avant, quand il n'y avait pas toutes ces décorations. Et là, ça donne une profondeur. Kimiopeñaren sede nagusia erien ongizatea bermatzea da, eritasunaz gain bertze gauza bati pentsatzeko. Taldearen buruak aski ongidaki zertaz ari den, harek ere ospitaletik pasa izan behar baitu duela zanbait urte. J'ai trop vu de patients qui attendaient de leur tour pour les salles de soins et qui baissaient la tête. Qui baissaient la tête tout le temps, qui étaient la tête baissée. Ça, je supporte pas. Donc, les fresques, ça fait lever la tête, ça questionne. Eriek burua makurtzia ez du jasaiten, kolore hauen bidez hemen burua doi bat altxatzen dela dio, galderak bururatzen zaizkigu ere. C'est compliqué dans la tête, là. Franchement. Quand on fait de la chimio derrière, qu'on est agressé physiquement, qu'on est agressé mentalement, et qu'on est tout seul, parce que même si on a la famille autour, cette maladie, c'est carcéral, on est tout seul. Sangria eraso fisiko eta mentala da, eriek egunero borrokatu behar dute. C'est un vrai plus pour le moral des patients. Et on sait que le moral, c'est vraiment hyper important. Eri batzuek berek errandute gela grisetan baino nahiago dutela tokiuntan hartatuak izatea. Inguramenak garrantzia handia du eritasuna borrokatzeko. Adibidea bilakatu da bertze ospitale batzuentzat. Eri batzuek diote lehen soto baten itxura zuela, orain hondartzarekin konparatzen dute. D'autres patients qui avaient connu avant, qui disaient avant ça ressemblait à une cave, maintenant on est à la plage. C'est sûr que ça change tout pour le moral. Baionako ospitaleko profesionalek eskerrak ematen dizkiete Erik Kauzak eta kimiopeñari. Mille merci. C'est une collaboration qui est disons, une communion. Eta elkarlan oparoak aintzina segituko du ondoko urteetan, itxaron gelak eta ageralekua apaintzeko, uraren eta xorien soinula saiak ezagri nahi dituzte ere. Parce que le calme appelle la pensée, et souvent c'est la mauvaise pensée. Et ce qu'il faut, c'est repousser cette mauvaise pensée par un autre environnement musical, quoi. Isiltasunak pentsamenduak ekartzen ditu eta batzuetan gehienetan ideia ilunak, bertze giro bat sortu behar da hematologia zerbitzuan hemen Baionako ospitalean. 3 urteko lana, zaila, baina Erikek argitu. Egenen dugu. Eta helburuak lortzeko 8. aldikoz kontzertu handia ospatuko dute kimiopeñaren inguruan, itzordua maiatzaren 28an Miarritzen, Gardumidi aretoan, taulen gainean 70 artista, horien artean Ezinaseak, Yannick Teletxea edo Los Marinos del Paso. Sartzeak salgai Le Basconduceur elkartearen eta Miarritzeko turismo bulegoaren webguneetan. Biarritzeko itsas museoak 90 urte betetzen ditu aurten, eta horrenkarietara erakusketa berezia antolatu dute bere barnean. Goodbye Hippocrate artista baionarrak ilustrazioak egin ditu akuariumaren historia irudikatzeko Art Deco estiloan. Mila 1923an ireki zuten itsas museoa, Ama Birjinaren arrokaren ondoan, eta margolanetan denboran bidaiatu dezakegu, simboloak eta hiriko arkitektura baliaturik. Urte bukaerara arte izango da ikusgai akuariumeko lehen estaia. Guk erakusketa eder honekin agurtuko dugu gaurko saioa, bihar arte!